Gaur aurkeztera etorri gera, Katxiporretarekin batera elkarrek dauzka liburu bilduma batzuk martxan, eta horietako batzui segida emanez liburu batzuk argitaratu ditu. Gure lehenengo bilduma Plaza Ipuiak dira, irakurle hasi berrientzat, irakurtzen hasten dira haurrentzat, pailazoek egindako taularatutako ikuskizunetan oinarritutako ipuiak dira. Urteroko historio horiek batzutan nahiko antzeko agertzen dira ipuinetan eta beste batzutan eraldatuta erabatez. Ongi etorri Pupu eta Loren ipuina nahiko fidela da beraien emankizunari edo. Eta Pupu eta Loreren bi haurtxoren jaiotza kontatzen da. Sartu nun Atxolorraren istorioa edo. Atxolorra festa bat zen, erditzera zihoazen emakumeen inguruan egiten zen festa bat. Eta halako festa bat egiten dute pirritxen bueltan lagun guztiek. Bizipozan aldiz, emanaldia ikusi eta konturatu nintzen elementu gehiegi zeudela tamaina hontako ipuin batean borobil emateko. Eta orduan erabaki nuen pixka bat bizipozaren ideia hartu eta beste ipuin bat sortzea. Eta nola, porrotxek bizipoza galtzen du zahartzaroari beldurrez edo. Adinaren inguruko eta adinak sortzen dizkigun galderen edo bizipenen eta abenturen inguruko ipuitxoa da. Kartoizkoetara pasatuz, emozioen inguruko kartoizko ipuinak nolabait pertsonaia bakoitzari lotuta bat, poza, beldurra, amorrua eta tristura.